Bost herri, bost aurkezle. Debagoien darrei erronka botatzeko prest. Ohorea edo lotxa, herria edo aurkezlea. Nor, baino nor. Kaixo, ni Manes naiz, Leitzarra. Gaur, Aramaiora etorri naiz herriri erronka botatzea. Ea ze hiru proba prestatzen ditugun. Ni prest nago Aramaio. Zu prest zaude? Nor baino nor, hastea goaz. Aramaiora zoaz? Bai. Galduta nago eta... Bai, etorri lasai. Bai, eskerrik asko iungo honez, ole? Bai, igo, lasai. Eskerrik asko. Bai, lasai. Zein da zure izena da? Maialen. Ba, ni Manes naiz, Leitzarra. Bai. Nora zoaz, Maialen? Ontxe nahi ponixen gana, daukagula hor landa baten, ponixek eta biazto eta ara nahi. Ponixek eta biazto, eta Bai. zenbat dituzu ponixek eta... Ponixek daukagu 25 batero. 25 poni dituzu, ostia, asko di, Bai, lana emuten da bai. Eta gero biazto ero, eta hori, eta gero etxien animali gaitxau. Horren animali zalea za, ez? Bai, Animali gehiago baitezu? Bai, daukegu katuek, oiuek eta txakurrek. Txakurra, oza, herri baserri baten edo... Hori da, bai, baserri baten, bai. Eskerrik asko hartzeagatik, galduen egoan eta... Lasai, garutzen laia, Eskerrik asko. Bai, lasai. Bueno, Manes, ja gauga. Hemen da, hau da Errixe eta Arutza joen ezkero da hau plazie eta parke eta dana. Jo, Maialen, eskerrik asko. Lasai, horrengan biozu. Guia turistiko Aramaion, de lujo. Bai, deituko zaiot berritzen, bai, horrengoan. Lasai. Hala ba, eskerrik asko bano herri ikustea, bale? Bai, herri nagor. Aramaio, 1500 biztanleko herria. Hasiera batean txiki ematen do, baina ez da txikie. Bere, 70 kilometro karratuko azalerak kontrako esaten do. Honek zer esan nahi do? Herritar bakoitzekin, igual banatuko balitz lurraldea, bakoitzek 4 hektarea baino gehiokiko lituzkela. Asko da, Zer egiten du herritarrak hektarea hainbestekin? Ardik sartzen ditue. Herrira sartzen eginen bitarten pile bat ardik ikusi ditu. Eskuinetan ardik, ezkerretan ardik, dena ardik beteta. Zeinek esplikatuko dio hauekio? Juan Josek, gelditu gan baserritarrak, goazen bere etxera. Nik azkar esan dut, etorri behar nitzela oinez herritik, baina urrutik gelditzen da baserria, Ja hemen gaude, baina aber Juan Josek ematen diten ure o kafea o zerbait, ze erronka hasieratik ja nekatu den hau. Juan Jose, Manes naiz. Ondo. Plazer bat. Jo, zertza biltzea hemen? Hori irulo bardi euketa. Ardi irulo bardi euketa. Depori batzan, beste irulo uiota. Hantxepe badura da. Baserri, Jo, menudo personaje. Ez nion deuse ulertzen. Muletakin ikusten zaiot. Bai, operoten, menisko, belaunetik operoten, menisko. Nola egiten dozu ardikin lana, nola manejatzen dituzu ardik edo... Hone txakurdonek. Txakurrekin, nola ditzen da txakurrak? Maio. Zer, txintxo balda, o... Lar txintxui. Bai? Bai.
Honek bakarrik ardik bere bakarrik muitzen ditu orduan. Bakar. Baina zuk esanen diazo, maio, Bai, nik hortik, fifu. Nik izatea ekadik, ekadiko txuna laster. Bai, Bai. eta zei bai aldau kukuik emendik, no? Bai, bada. neu bat. Zu kukua? Zu alza kukua. Kuku ez da itxu Haizea. Bueno, kuku, zanbuen hok. Kuku esi aldoza. Kuku, bakar balitxo. Hostia, egitazka, baten da horrek zu. Ez dakit nola jendon, baina... Nei etxetan daten. Daun jau? Abre zertzen Horrek duzu. ematen da kanpineko kuku betikoa. Eta zer da? Gabe zertzen biliala? Ontza, eron mozolo. Ontza. Eizu baina, hoi kuku eta ontzata bai aldi hemen edo, zu haitzen za. Bai, hoi bitzen di. Bitzen dira, bai, Bai. Leku erra da kuku Leku ona. Ez eta beste txistuik edo bai aldakizu egin. Asko. Animalin bat o beste. Seguruzu, saldi inaguruzu. Adibidez? Zaldi da jaldoza. Saldina, bai. Itoko saldi nengo. Intzazu, a ber. Samu bedek. A ber. Ara, egin berriz, a ber. Irten zekulik utxia, da? Ematen da, Ari gaundu bale osatu, kontesto igual. Erantzun zuen. Erantzuten dugu batxutan. Ez dizu erantzuna, Ez. Ez dizu erantzun gaur. Hon zebizu kirkila. Gaur, kirkile ere jaldoza. Jode. Hostia. Hau, abera zeuten. Abera asmatzeiten. Hoi ez da animali, Hoi gale perra. asmatzen duzu. Gale perra. Gale perra. Dau? Txoitxe. Kaleta lasai, bai. Kaletarra guk. Bai. Txoixe, oi putrea. Aizanen da, Putea, zui, bai. Nik txori ez dakit, nola txorik ez ditek itatzen da. Golan, bitzen nahi. Ez uta, honek niri kasu ingo aldit. A ver, seizu. Maio! A ver, san. Trena! Bida, zu. Seizu, bekartiko ardie. Maio! Trena! Ikarri ardik! Ez dikaso egiten. Nola esan behar dira, nahi. Maio, venga, ikarri ardik hortiken. Seizu. Ez dikaso putik egiten. Ni beliko txet. Oin bialiko. Ez dut, beste animalik itxaldoz, bate batola, ber... Takit. Saietu ezka igual. Astu una vez, amudea. Astu. Da azken gontzen da, Tanka. Artista, za. Hasiko alga erronkan ardikin, Sebiozu. Ba, ardik, ber, kontrolatzen joan. Nundi biliko gutxiko behetik. Ba, goazen horrela eta ikusiko. Ni osota beldurtu, Enekin txakurre kasuen gozin, ez, ni bintzat osota beldurtuen egon. Ze, Juan Jose, azun nola manejatzen jozo ardik edo... Esplikatu pixko bat, erakutsi horke jozo? Ni nojeten nuinara. Ez zagoten zuen, ora? Jauzte mano gozta junkoto dinero ez. Muletakin normala, da? Ba, haukate laune haukate itxetena, baina bestela honek ate itxu. Hemen laune erra daukaz, da? Hau ona. Maio, torrena? Han barui ez ardiak eta un xeatopeko gotxu. Bidala ikasun dola jaiten txakurra. Baina apien dizu, a ber, jonten dan, niri bai. Maio, honan gutxik gutako beha, Kari. Ba, urruti daude, Bideia, mika. Segi, Kari. Pasau beha. Kari. Nundatu onde estáis, baina zute, han behitu, han nundatu lehen. Han, txekaldien. Ni itxu, haina ez dut. Han geldik, poliki. Ba, balu, Maio, segi, Kari. Kari. Belarri fina dago txakurreak, orduan. Maio, etzin, harri hor. Igun. Han beti pasabera. Suabe, Ni, harritue. Hain ongi egiten zunka horren horrek, nehitan ematen zilako goa sartzeko ardin bile. Hor zuloa erra da, Bai. Oi, larrak. Kari. Harrapatzen egaz, larrak eta duzi. Fua, elegante, Juan Jose. Egon hor, jarriai. Elegante, Ondo, jazta. Txarturo. Elegante. Kusiro. Elegante. Oinguro gauze bilketia. Poliki. Segi.
Egon! Ze biali barrozo. Egon nahi! Oinukuziko bukaten zuan. Alozon rutina nahi zerratzeko, Nek hauen... Ekute bale dituzo gardik. Oinukuziko bukaten. Oin bakar gombiatek. Txakurrek, nahi txakurra irabe esan edo, joteko goitiken egile. A ver, joan zeiz txakudaz. Bai. Oti joan. Armaio, etorri hai! Segi bera, txistu joan handik eta deitxu, a ver, joeten da. Bai. Bai, joan gutxi. A ver, toten da. A ver, oinikatzen duen behonek. Maio! Seiarea, txakurre! Ona etorri, Maio! Oinikade aldizek. Ona etorri, A ver, deitxu. Maio! Ekarri ardik! Ekarri ardisek! Ona! Maio! Maio Ikunio. Bera, Juan Joseak esaten zion txakurreri Maiori, joan hemendik eskunetik ezkerretik ekarri, kendu, ez dakize, eta txakurrek erki kaso jentzion, ni saietu nez, ez dikasi gehien, eskapa lentzako horreka. Orduan, pentsatut urtze makila hartut, eta, venga, ni ardik ekartzea, baina nik erronka irabazi behar dut, nola bala. Oi, txuzukaleko, aperik aizek. Ode, kakabalio du, aldizu noa ustek? Alelo teu! Oin bago jo gara motoa! Joa. Bueno, gutxinez ardik baserrira aiatu ziren, modu bateo bestera, baina aiatu ziren haizu. Ez baitzin kasuik egiten txakurrek. Tobi, gehiago ona. Ikesiko? Urrengoan nerea, karrikot? Zer dago txoa? Nik? Ze klase? Nik ez da txakurrek. Zer, Juan Jose, orduan, balio aldot baserretara izateko. Ez da balea? Horri basko biztek. Esan dit, kalekumean nahi zela honek, eta igual, eki ezanen da. Eskerrik asko, Juan Jose. Onde bili? Plazer bat. Da leheneko una, en caso de apuro, hankak ibili euro, baina baina apuro. Hankak ibili euro. Nik hankak euro ibili jotoen. Aurreneko erronka, ardina, galdo. Aramaio bat, lehitza zero. La letxe, ardinatzetik korrika asko indu azkenen, Ja nekatuta nau, eta ja gainak goza dauket. Aramaieko mendik zertako erabiltzen din ikusi du. Baina, non daude herritarrak? Leheno, hogeitxoko baino gehiago daudela esan ditea. Igual hor harrapatuko ditu, goazen bilatzea. Hau txoko batela ematen du. A ver. Ja, lehio bat irikita. Agen dorratxe dagoan. Epa, barkatu, dorratxe da? Bai! Ei, Ze, irikiko aldeo zaten, mesedez. Bai, joti brie, lasai, joti brie. A ver, ya, suerte aukidu. Bai. Ze, pasa. Gauze bat, sartu aldatek txokoa ikustea. Bai, pasa, lasai, bai. Pasa, lasai. Eta zoitxo hemen, ba? Ba, torri naiz. Esan dite Aramaion daudela txoko pile bat, sostene bileiat eta aberregia zen. Duga kontatzen eta 25 edo kontatu ditu azkenan. Ba, hemen 25, ez da, izan garen, baina bai, bastante soziala daukut. Eta zeiz da hemen? Ba, hemen, bazkaixi preparetan, kuadriko gentzako eta holan. Erakutsiko aldiozu, zeitzan sukaldatzen. Bai, lasai. Bai. No, ez bele mazuz importa, Ez, lasai. Ez. No, eskerrik asko. Bueno, eta orduan ze, Aramaion ere badaude sukaldarionak orduan, no? Bueno, nita beste pare bat, baina bai, gutxi batzuk. Nita beste pare bat, haure menudo fitxaje. Hemen Aramaion afizio gutxi dago lan sukaldien, baina, bueno, guztia jakuna eta holan, ba... Zu gazte xamarra zaibiltzeko txoko bat sukaldien edo, ze? Nondik etorri da afizio? Ni txikitatik garen etxien da zoze, eta gero ikasi nahuen ostaliritzako kamarero, gero hor pintxe kozina, eta zoze ikasi got. Tuta, zuk eskuzarrok, sukaldari eskuk ezti, ze? Ez, pelotak dune, lehen behar pelotan irutzen ditzen, oin behar jarretu zoze, baina bai 5 urteekin hasi ditzen,
Eta, ba, oste, 15 urte segidan nauen, gero lezino batzuk eukidot eta gelitxu biderra. Eta oin berriro azten, baina, zoze. Ez eta ardik eta baserrik eta... Keba, hori Esku zarroekin, baserriko lanen... Keba. Ez, hau bakarri hori zukaldien da kamareros. Eta gero pelotan, zoze. Apietan launekin. Bai. Ez da egit, erakutsi ze bazkaldi bat du, horaz? Hemen daudetu batatak. Patatak, Ninja zela, zona inge, gulakin eta... Kriston pinta duk, Ondixe. Ez dut, zer da beste katxarro? Hau, katxopu, Katxopu. Ara maixoko katxopu, Esplikatuko duzu, nola egiten duzun katxopoa? Katxopu, holixo erotzen dabil, jabero honga. Pero pinta duk. Eta hau sartu. Ez dago historia asko. Kontuz, a ber... Fua! Hori ondo itxo. Zenbat? Bixe gotako. Zenbat denbo, okitzen duzuela, ez erretzeko? 2 minutu, pare honan. Eta jazta, 2 minutu pare bat. Eta jazta. Orduan zer da, xierra o filetea, gazta eta... Xierra, gazta eta horra jazpiku. Jazpiku. Eta gero hiri raiatu edauko eta jazta. Hau, potente hau bazkaria, Betetzen da. Katxopak bete? Hemengo bateri, bai baino, leitzar bateri, ez da aztekore. Aizu, nik erronka bat izot, apustu. Erronka? Apustu. Baiatzetan jan nik katxopota, patatak eta sagardo botile lehenago zuk baina. Ni baino? Apustu. Hori ez da etxe baino, negozio egin? Leitzar Aramaion kontra. Ai? Atarbitzantza. Ai? Ni bai? Seguro, Seguro. Ontxe egingo behien gainera. Bigarren erronka egin da. Aramaio leitzan kontra. Hain daukegu. Maiei herrita gaina... Hola, mai, Bueno, orduan. Katxopo bat eta erdi. Bat eta erdi? Bat eta erdi. Bakarrik? Bat eta erdi. Bat eta erdi, bale. O bi? Bat eta erdi. Bat eta erdi, bale. Zuk esatu zu. Patatak, Erdi erdi eta bana, erdi, hori da? eta botile bat. Botille. Botile bat, Bat. Atarbitzen da. Bai, atreiru eta... Venga, alio. Adio. Sagardo oian, tripela saitzeko. Bat, bi, eta hiru. Hau leitzan ez dago, Katxopoa ez. Niko gaur ikasi dut. Hasieratik estrategia txarra intzun. Ona. Zorionak. Beharra, Bueno, lasai, ez lehen mazu bukatu nahi ez bukatu. Ole. No, Jan. Hori... Pasatzen guztiko. Leitza bat, Aramaio bat. Bueno, Jan, eskerrik asko eta hurrengo batean entorriko naiz, bisitan berriz de? Bai. Abeste errengoa bat, baitu pelota partido bat. Eta ni pilota nahiko txarra naiz, Bueno, Ingo du. Gero baskai bat, Gero baskaria. Sagardotik pare bat, Vale. Placer bat. Berdin. Eskerrik asko. Ai. Bueno, venga. ongi segi, gero arte.
Espera, espera, Korra, Goazen parkera, 3. erronkaita, venga. Ardi eta etxeko kantitatea ez da Aramaiok dauzken datu bitxi bakarrak. Izan ere, Arabako, ez Gipuzkoako. Arabako txirristatik luzeena hemen dago. Goazen ikustea. Eharra da, Hemen jokatu behar du gaurko 3. proba. Nire aurkarie, Iker, nik ez da etorri. Orduan nik aldatzeko aprotxituko dut eta entrenatzen hasiko naiz. Hostia. Ze velozia hartu duten. Ondia da, gero konduziliarko, Jo, Hola, duden. Opa, Banez. ¿Qué pasa, Iker? Espaldiko. Berdin? Beldurtuta edo, Oh, que ba, beldurtuta ez. Berandu etorri zata. Etxea satoz, etxea bokatzen dut. Nina ez atzerritarra gaur. Hori da. Ez entrenatzen enduna ez zain arte, zure esperoan, joa. Ventaja pixko bat igualatzeko, ze zu txapeldune. Zu proba enbiako zu, nik udan itxen dute probie eta nahiku edo. Kontatu pixko bat zer den, a ber, noiz iken duzuen hau, eta zein den erronka eta hori dena. Hau probie, hau berez, da Txirritola Euskara Elkartiek sortutako proba bat. Gukingo gauena, da divertiduena, o pixat emutentzona bizixe, probiei. Eta gero ja hemen parkie, hemen emute duzu relebue, uste hor zubixen, eta ja hor hartze duzu kubue, eta ja errekara sartu, hori, hainiketan eskaieratik, gero hortik goitxik, eta txirristatik geizten da. Aramaioko... Hori da zati komplikauena, zu entrenetan ibilizagona, traposo? Ez dut, bai, txirrista gora eta beran duna ez. Ikisiko zu, hor, seguro, motel juego zara dela, eta nitz iztu bizi. Eta ez dut botako tantako. Bueno, ikusiko, nire hartu jotela pare bat truko ja. Giputxizek ez duztia beldurri gemuten? Nola giputxiz, ni naparra nahiz, ez. Gipuzkoara ni? Zuek bai gipuzkoarrak. Zuetan zuek Gipuzkoa bertako naparra den dik behin, Gitzu horre, lehitza hor muga da bizea. Itxeo zuen bizitzak iso donostin, iriñoan baino. Ni etorri nintzen honera ikastea, uste nuen hau Gipuzkoa zela, no me jodas, izatekotan Bizkaia. Hau zen Gipuzkoa zela. Zuta, gero ze, esan dita urrezko gibela zala edo, zer da? Urrezko gibela, bueno, bakitzu, hemen, kao. Artista batek izagitz, hemen probie askotan iragazio, eta gero be, bizixe mute dozte herrixei, bakao. Urrezko gibela, alkola, bestie, egixe da, Moskor itxure daukola premiso horrek, eta baina ka, hori horren alde fuertiena da, herrixei emun bitzazuela girue, Zeza, herriko pixka txispa sortzen duna. Baina baten batzuk geixa, Omar bat bai horti gabil, Bingen bat horti gabil. Por sakaso zure mandizu. Ni benguegatik irazio. Familixako beste batzu dauki, orde nivel. Urrezko gibela izateko aurrena izan barko dozu arrizko, Zor, alkola ongi usteko, alkola. Arrizko ikusiko zu da, probien. Bueno, orduan, zer rengo du? Hartu kuboak, urez bete, bai. Txirristetik enjetxi, bale? Venga, guatzen hastea. Venga, martxa. Cabroine, lehen hori da.
Oie! Fua, kubo guztien lurrera. Desastre. A ver, erori naiz. Todavía mi vida. Erori naiz, tío. Kubo guztien fuera. Abai! Hau todavía nirie! Aba, iaba! Aparaixo! Amigo Esteban, eta listo, tío. No subeteko. Cabrón, tramposo hoy. Cabrona. ¡Búscate biotera! ¡Vale! ¡Ese, chiquillo, verá, es! Verá, bukatu hau. Cabrona, zorionak, Ai, eskerrik asko. Bueno. Ona, proba ona. Hostia, nekagarria da, Naparra ikusi da zaela. Naparra eta zuk Gipuzkoarra, Bi proba geixau eta gune maten irasiko estazu. Jode, hau dorra da, hau, Ba, fiziko da, moten da bezet. Jode. Jokua, baina eskaira gora. Eskaira gora, hoi. Ba, espringe. Baduko. Hostia, gustatu zaite, Hurrengoan etorriko nahi ezpestetan ibiltza. Hurrengoen, a ver, entrenamentu pixka geixekin. Hurrengoan talden zuekin, irabazteko, nire itzutela gustatzen galtzea. Vale. Jo, Iker, eskerrik asko eta... Eskerrik asko zuri etortearen eta ikustiarrien. Joder, encantado. Aramaixoko berezitasunek. Bueno. Aramaio bi, manes bat. Ikerrei eniok irabaziko trampak indare. Well, I started out in June, and I thought I'd do okay. Now I sing another tune. Aramaio bi, manes bat. Manes bat, Aramaio bi. Egin ditot gaurko 3 erronkak. Bakarra irabaziarren, pozik dago bertako itxuraz berdinetan parte hartu dutelako. Hurrengo batean, bueltatuko naiz erronka berrien bila. Agur Aramaio. Etorren ezen bidetik banoa lehitzara. Nor baina nor, erronka berrik prestatzea.